Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barru mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten direlako gehien bat.